Baina, klaro, alderatuta Argelesekin, hemen ja barrakoiak zeuden. Gursera joan ziren abiadoreak eta euskalduna, osea, berari tokatzen zitzaion por doble. Eta, bueno, Gursekoa, ja, ez da, hain sufrikoa. Claro, zeukaten hori, egurrezko barrakoiak, gero brigadak internazionalistak zeuden, eta horiek antolatzen zituzten, hori, klaseak, esperanto, adibidez, esaten da, bilbotarra zen, orduan, naiz eta jakin hiru hitz esperanto, baina esaten zuen, beroak esperanto, bazetiela, ikasi zuena Gursen, eta, bueno, Gursen hori, hor egon zen hilabete batzuk edo, eta orduan egin zuena izan zen idatzi zion. Eta kontatzen dago, badago historia hor Gursen, alambradak eta hortik pasau zan Turra. Eta Turra pasatu zanean presoak joan ziren alambradetara eta hor bi txirindularik urkabila altzau eta gero horiek Gursen egon ginean azkenengoan enteratu ginen gero kanporatu egin zituztela eta bi txirrindulari horiek, baina beti kontatzen zuen. Bai, izan zela eta ikustea txirrindulariak holan, bueno. Bai, gero kanporatu zituzten. Bai, hori, Gursen, hori, txarto, txarto, baina gutxienez hori, eta batez ere hori internazionalistak asko mugitzen zirela, Eta Gursi buruz, lehen hasina zena esaten, idatzi egin zion karta bat Bretainiako gizonari egon zena, hartu zituenak joan zenean bere amarekin itsasontziz, Eta idatzi zion, hemen nagoetan, eta orduan gizona, jananik, bajatu zen kotxez, bere andrarekin, bajatu zen bere bila, Gursera. Eta erakutsi zuen kontratu bat, zelan bera kontratatzen zuen hori laguntzeko margosten eta orduan atara zuen. Kontuan izan behar da Gurs nun dagoen, zuberoa ondoan. Bai, kriston bidaia. Kriston bidaia egin zuen gizonak, eta gizon hori resistentziakoa zen, eta, bueno, gero kontatu aldozu, zelan bukatu zen. Gero, bueno, berak... Zelan zuten,